Aipak bere jarduera armatua bertan bera utzi zuenetik, eta egia da elkarbizitzarako pausuak eman baldin badira ere, espetxe politikari dagokionean aurrera pausu horiek murritzak izan direla, eta gaur manifestazio hau horren adibide dugu. Espetxe politikari dagokionean egia da urte honetan aurrera pausu batzuk eman direla, baina jende hau gaur bertan bildu baldin bada bidea egiteko dagoelako da, ez? Ez dugu ulertzen zergatik gaur egun familieko ehundaka daundaka kilometro egin behar dituzten beraien senideak bisitatzeko, ez dugu ulertzen zergatik preso hau etzaien graduen progresio aplikatzen, eta ez dugu ulertzen ere zergatik askotan dagozkien baimenak blokeatzen zaizkien, ez? Beraz, gaur hemen bildu baldin bada, jendea hemen bildu baldin bada, egoera hori salatzeko da, ez? Azken finean giza eskubideen errespetua guztiei dagokigulako, eta ekin horretan edo ekin horri bai gizarte zibilak eta bai eragile sindikal, politiko eta kultural desberdinek ekingo diote, ez? Eta bukatzeko esan urrengo urtean ere etaren bertan bera uste hori konmemoratu nahi baldin bada, espero dugula egoera hau aldatuta izatea eta egoera honi buelta eman alizatea ordurako, ez?